aspaldi zebiltzan abereak peskizan, ilargia nola dastatuko. Geza ote zen edo gazia. Zatitzo bat dastatu nahi zuten. Gauetan, zerura begira egoten ziren. Tente jarrita lepoa lusatzen zuten, baita zango besoak ere harrapatu nahirik. Alferrik zen guztia, abere handienak ere ezin zuen ukitu. Halako batean, dortoka txikia mendi gorenera igo zan, handik ilargira iritsi ahal izateko. Gain hartatik ilargia hurbilago zegoen, baina hala ere dordokak ezin izan zuen ukitu. Orduan, elefanteari egin zion dei. Nire bizkarrean igota, ilargira iritsiko gara. Ilargiak pentsatu zuen jolasean ari zirela. Eta elefantea hurbiltzen ari zitzaionean, atzeratu egin zen apur bat. Elefanteak ezin izan zuenez ilargia ukitu, jirafari egin zion dei. Nire bizkar gainean igota, ilargira iritsiko gara. Baina jirafa ikusitakoan, ilargia goratu egin zen apurtzu bat. Eta jirafak lepoa lusatu eta lusatu, aritu bazen ere, ezin izan zuen ilargia ukitu. Eta zebrari egin zion dei. Nire bizkar gainean igota, ilargitik hurbilago egongo gara. Ilargiari gustatu egin zitzaion jolasura, eta berriro goratu zen urrunzeago. Zebrak egin ahalak egin zituen, baina ezin izan zuen ilargia ukitu. Eta lehoiari egin zion dei. Nire bizkar gainean igota lortuko dugu, bai horixe, esan zuen lehoiak. Azeria ikusi zueneko gorantz egin zuen ilargiak berriz. Utza zen iristeko behar zutena, baina ilargia goratu egin zen ostera. Eta azeriak tximinoari egin zion dei. Oraingo honetan bai lortuko dugula. Tira, igo neure gainean. Ilargiak tximinoa ikusi orduko gorago egin zuen. Tximinoak aditzen zion usaina, baina ukitu bai zera. Eta zaguari egin zion dei. Igo neure bizkarrean ikusiko duzu nola iristen garen. Ilargiak honela esan zuen bere kolkorako, zagua ikusi zuenean. Halako abere txikiak ezingo nau harrapatu. Eta jolas hartaz aspertu samarra baitzen zegoen lekuan gelditu zan. Orduan, zagua dortokaren gainean igo zan, elefantearen gainean, jirafaren gainean, zebraren gainean, lehoiaren gainean, azeriaren gainean, tximinoaren gainean eta aginka eginda ilargiaren zatitzo bat hartu zuen. Dastatu zuen atsegin handian eta ondoren mokadu bana eman zien tximinoari, azeriari, lehoiari, zebrari, jirafari, elefanteari eta dordokari. Eta ilargia dastatzean, denek dastatu ahal izan zuten, nor bere gustukoen zuen urase. Gau hartan, denek elkarrekin egin zuten lo. Arrainak, dena ikusi arren, ezer ulertu ez zuenez, honela galdetu zien. Zuek ere bazaretela, hainbeste neke ilargira iristeko zeru goietan. Ez duzue ikusten, hemen bertan, uretan, beste bat daukagula eskura?